eta arka sozial izan da, Durangoko azokara, lan berriarekin etorri dan taldeetako bat, talde Arrasateara arka sozial, bueno, Odei, eromena besarkatzen, zelako harrera bileukitzen? Ba, momentuz oso ona, pentsetan baino igual obi haua eta oso posigaz, eta ondo, momentuz ondo. Bai. Aurkezpena izin duten, aurreko ostegun gabian, Mikel, zelako, sensazioak? Oso ondo, oso ondo, gozan, jente mordo bat bete-bete inge zamen, lekua, da oso ondo, zauen, espero be horrengoen arrakazta ukitzia, da oso ondo, gozan. Gora ekerri egun eta ikusi ez da bien entzako, zer dakar dizko lan berri honek? Bo, bain gau apur bat, abesti berri batzuk grau gau, eta gero dau aurreko zedetako ingau tipo rekopilazio bat, ez, abesti batzu zarrak, eta azkenean da hori, 20 urteko resumen txikitxo bat, ez, eta gero dau dauko liburuzka bat, azkenean 20 urteko historixia kontetan dauena, argazkisekin eta apur bat informazio apur batekin. Apur bat bai, eta ezagutu ez da binendako apur bat hasierak bai, aukera bat, emutu dut zuen, bentsat zerbait taldean inguruan jakitzeko, ez da? Hori da, azkenean ondala 20 urte bizi gauena, eta ba, jende askok ez dakixena, ez, oin gazte mordoaz gainera, eta eurak ez da bizi hori, eta bueno, apur bat ikusteko bai hori. Oso ondo, Durangoko azoka, Mikel, zer suposatzen da zuentzako eta zeu moduko taldientzako? Bueno, ba, azokia bihurtu da erakusleio, kultura erakusleio importantiena, eta gu moduko taldientzako eta holan, ba, kristana aukeria da, holan, horremeste jente pasetan da emendik eta holan, eta hori, guke jentia ezagutu, jentia gu ezagutu, eta kristana aukera politxa da, hartu eman zuzena, eta hori eskertzeko da, bai. Eskitzu Robles Arangi. Zer ikusi du gitarra horrek? Eta, bueno, Iban González Arrasatearekin gaz, ze izan bet Durangoko azokara, bi dokumentalekarri ditxu, bueno, Iban, azokan, ba, lanakin ditore zera eta harrera, zelako izen da? Bueno, aurreko gunean, azta azkenien ez ditxun dokumentalekin oso ondo. Eguradixak ez dau laguntzen kalian egoteko, baina irudienean ateri gauz. Orduen eta epel eta ondo, ondo. Bai, nik uste Durangoko azoka leku garrantzitsua dela, eta guretzat be plaza politxa dela, ez? Bai, ez, eta irudienak emuten dau, ez da, beste, zeuen lanei, beste, bosgora joa, beste erakusleioa da. Dudabarik, dudabarik. Eta gero, aretuak be txikisa die, orduen beti egoten garenak, ba, giro honien egoten gara ez dakitzu, eta gure hartin be berbaitzeko talan be agustora, ondo, ondo, oso ondo. Manora goaz aurkezpenaren aurretik kartu gara zurekin, aurkezpenien bertan ez dakixinen dako edo, zer kontako dotzezu? Manora goazek kontatzen dau Gerra Zibileko historia bat, kontatzen dau Gipuzkoatik kanporatu, ez aldegin baizik eta kanporatu zitzusten 1000 emakume eta omen historia. Baina gure asmua, kasu honetan ez da izan bakarrik historian parte bat kontatzea, baizik eta aprobetsatzea emakumean historia hori kontatzeko, aitormena itxeko, omenaldia itxeko, normalien kontatzen ez dan, eta ezberdin baloratzen dan historian parte bati, ez? Beti emakumeak beste maila baten baloratzen die, ez bakarrik historian, baizik eta gaur egun bebai. Orduan, aprobetsa dugu. Aprobatu horkaina pixka zartzeko. Oker ez banabil, apirien aurkeztu zinuten, azkenengo dokumental hau, ordutik ibilbide eduki dago, ezta? Bai, herri-zerri ibili gare, eta gabitz, ondikan. Bai, eta telebistan egon da, jaialdietan egon da, tolan, baina niri pertsonalki herrixetan egotia eta olako aretotan egotia eta da gehixen gustatzen gaten da. Zer beti zen da, itzaki bat, herri bakoitzeko historixak gero jentian artien komentatzeko, eta ertetzen die historian kontuak, emakumien kontuak, eta bueno, aprobat zirikatu pixkat, ez? Ba. Durangoko azokan urteroko egietako bat, Juan Carlos Irizar oinaterako gurekin, apa, arratsaldeon, Juan Carlos? Arratsaldeon, arratsaldeon. Aurtengo azokara, zer ekarri duzu? Bueno, aurtengo azoka honetara ekarri dut, ba, azken honetan egin dudan ba, doinuak eta gehien gustatzen zaiten abesti sentikorrenak ba, eskaintzeko, ba, diskoa da ba, bizitzeko koloreak. Eta bak, zer dakar zu horrengoan orduan ez dakit, beste engandik zerbait bereizte aldiena diskotetik edo? Bueno, bai, bueno, egin dudana da alde batetik jatorrizko musika egin, betiko bezala eskaintzen, ba, hainbat personek gaudenak gurekin eta baita ere, ba, izango nuke, ba, oroimenean o akordatzen behaiekin, eta gero bestalde egin dudana da, ba, aspaldien abilena, ba,
akelarre bat Pio Barojak egin zuen liburu batetik hartutako dantzan egiteko esango nuke poema bat holan bezala, baina musikaratuta, gero antzerkiak eta dantzaldi bat egiteko, baina pianoarekin, orkestarekin, eta hori beha egin dudana obra horren barruan dauden gauzarik politenak o sentikorrenak sartu ditu baitaren diskonetan. Judith Ruiz da Muinain eta Jokin Mitxelenarekin gaude, liburu erotiko bat aurkeztu dute gorkoan Durangoan, orain bertan aurkeztu dute. Judith, kontaidazu, liburua, zer dakar liburu honek? Bueno, liburu honetan aurkitu daitezke 21 historio erotikoak esateko, eta bizka biltzen dute eguneroko bizitzan edo pertsonai ezagunak ebai, eduki ditzakezun gertatu dakizuken zeuze berezi hori, ez? Eguneroko bizitzan topatzen zeuzer espeziala bezala, ez? Hola, hortaz dihua, bai. Vale, sustaki Jokin, marrazkiaz arduratu zara gehien bat, ezta? Zelan egin duzu lan, kontaidazu? Lan egin dut, Judith jarritako testuei tono hori ulertu altzen honen, eta uste, bueno, bestek esango dute, baina uste tono eta erregistroria ikusi nuela zeintzen, eta tono berdin-berdin hori marrazkitan erabiltzen. Hau da, bai, marrazki batzuk ezagutu duzute, Japoniako xunga generoko irudiak, batek ezagutzen duten eta nintzat genero nolakoa den itxura bat eman godiote liburu ontarako marrazkiak ere nolakoa. Judith, eukarrez banabil, lehenengo esperientzia Durangon, zelakoa ari da izaten? Bueno, egia esan, esperientzia oso, bere osatasunean ez daten ari da politxa, liburu atera argitaratu zenetik, oso ondo pasatzen ari naz, beste batzu igual ez da gustako, baina nire gustoko izaten ari naz. Elkarrizketak itxea eta beste autore batzuk ezagutzea, oso aberasgarri esan da. Eta gaur lehenengo eguna Durangon eta ezer, oso pozik egia esan. Oso gutxitan etorri naz azokara, eta ja erositu liburu pare bat aurrentzako tabla, eta aurkezpen egin da, listo. Eta debagoieneko sortzaileen artean, hemen ondun dauke, Julen Ribas marrazkilari arrasatearra, Santa Familia komikixakin etorri da. Komikixak, zer erakutzi duzu inguen? Familixan inguruan doia, Nora da protagonista, eta da apur bat neskan erabe baten bizipenak bere bizitzako momentu zail horretan. Bale, eta eki duzu, Eider Rodríguezen laguntza. Hori da. Zer ino berak, lana bana testua? Bere historizia da, nik azkenean marraztu dindu, nire pintzelakin, nire arkatzakin, eta bere zerbitzura jarri du. Bale, bale. Eta badaki gainera, ontsa, aste arratoren aurkezpenotan, modu berezi baten aurkeztuko duzuela. Bai, bueno, zera dauko hemen, kabaiete margo eta gauza guztiak, oine show txiki bat itxeko. Bai, ez da. Zea margotu eta... Liburua bertan, marrazkixak zuzenean inla. Hori da, demostrazio txiki bat. Julen Ribasen dako zer da Durangoko azoka? Ostra, banetzako gaur lana izan da. Etorri naz, kristo jende mordua, azkenean, zinatzen ibili gara goizian, eta gero presentazioa eta gero bai dauko, zinatzeko biharra. Baina antzanez, liburua esaldu indie eta liburua barigaz. Osta, izan da gauza bat, oso oso rarua, baina bueno, bat disfrutauko eta hemen lagunekin egon da gozatu. Eta pur bat beste artista batzukin belkartzeko topaleku bat, ez da? Hori da, hori da, oso plaza politxa da. Bozik? Bai, oso bozik, oso bozik. Azkenean zuke zerbait argitaratzen duzunean, saltziak, azkenean da postasuna gotzen da. Bueno, eta debagoieneko izan ezaren, Goiena Telebistan gero eta ezagunagoa den Miru ekarri dugu hemen gurera. Bueno, Miru, atxaldeon, eh? Arratxaldeon. Osondo, zer ekarri dugu azokara urtengoan? Begira, azokara ekarri ditugu, bueno, zuek ezagutzen hau zuen nola ipuñak, abestiak eta kontatzen ditudan, guzti horiek bildu ditugu DVD polit batean. DVD-ak izena du, bat biru, bidaiatzera goaz. Eta zer kontatzen du? Bueno, ipuñak mota askotarikoak dira. Denak ezkidatzaileak dira,
eta bueno, ba, oso divertigarriak dira, eta beti esaten dut aurrentzako dela, baina gurasoentzako ere bai. Beti gustatzen zait familian eta ikustea, ba, telebistan ikusten duzuen bezala. Bueno, Josu Zubia eta Itziar Arkausekin etorri gara, Potx eta Lotx, badauki ebe, zer kontatu disko berrixekin. Bueno, ez dakit, konta idazu, Josu, zer ekarri duzu aurten guan, Durangoko azokara? Bueno, ba, aurten ekarri duna izan da Potx eta Lotxen diskoa, herriko festetan dagona izena, 12 kantuz osatuta, eta, bueno, ikuskizun barrixan agertuko dira, ba, kantuak dira, ez da, bai. Bueno, egun batzu pasau dira Itziar, arrera, zelako izen da? Ba, momentuz, ona, nik uste dute, espero gena, nio, bastante, obia, gentiak egondo erantzun dau, zedi erosten dabitz, eta, bueno, ba, ber, aurrerantzian, bai, ja, ezagun akiten gaien, da... Aurrera, zidezen. Aurrera, doian, oi da. Vale, vale, vale. Euskaraz egindako pelikularik ikusiena da Handia. 80.000 ikusletik gora hurbildu da zinema aretoetara urriaren 20tik ona. Zein da efektu horren eragina, zeintzuk dira efektu masibo horren ezaugarri nagusiak gaur irudienean horren gaineko mai ingurua egin dute. Maialen, 80.000 ikusleren langa pasatu Handia filmak, zergatik dute arrakasta film batzuek bai, euskarazko batzuk bai eta beste batzuek? Hori galdera hori oso zaila da, nik uste faktore askok eragiten dutela horretan. Kasu honetan, Handiaren kasuan, izan daiteke, ba, bueno, Donostiako Zinemaldian estreinatu izana, bertan sariak jaso ditu, eta horrek, ba, lehen momentutik ja, ez, nolabait, pelikula hori kokatzen du, ba, denon, bueno, arreta erakartzen du, eta badakigu zer egin den, eta gero hortik aurrera, ba, pelikularen kalitateak berak, azkematean, ahozaokoak ere eragin handia izan du kasu honetan ikusleak zinemara erakartzeko, beraz, bueno, faktore askoren batuketa izan
izan dela esan genezake. Horiek izan daitezke orduan arrazoi batzuk era masiboan guztiok zinemaretara joateko. Hori da. Azken batean gaur egun badirudi arrakasta neurri batean horrela neurtzen degula, ez da zenbat ikusle izan dituen pelikula horrek, eta esan dezakegu arrakasta mota hori horrela neurtu dela, eta kasu honetan era masiboan joan garela zinemara hori ikustera. Euskal ikusleok ze eskatzen diegu pelikula bati, ze exigitzen diegu pelikula bati erakargarria izan dadin guretzat. Hori ere zaila da, esatea horrela, ez? Azken batean, bakoitzak badituelako bere irizpideak eta bere gustuak eta bere arrazoiak. Nik bai esango nuke adibidez historiak interesatzen zaizkigula eta atzean zerbait kontatzen duten gertaerak egon daitezela, ezta? Hala ere egin dira komediak eta egin dira bestelako generoetako lanak ere eta maila batean funtzionatu dute. Orduan orokortzea oso zaila iruditzen zait, baina bai istorioak egon daitezela agian atzean, pelikulan atzean. Zifrak eta handiren atzetik dagoen zifra boom guzti honek badu zerikusirik esangura dot. Zentzuzkoa da pelikularen kalitatea ikusita? Neri asko gustatu zitzaidan pelikula, nik zinemaldian ikusi nuen eta irutzen zait kalitatea handiko pelikula dela, mamia daukala, badaukala historio bat atzean, gainera erreala dena, eta oso ondo landuta dagoela, osekulako lan egin dutela teknikoki eta maila guztietan, ez da, orduan egia da gero puzten joaten direla ere, bai, eta neurri batean bagian zertxo bait puztu da, ez, hori beti gertatzen da, batez ere Euskal Herri mailan bagure pelikulekin, baina badago, ez dakit, oinarria bada ona, orduan puztu da, baino fundamentu batekin, bai. Zigor, zergatik dute arrakasta euskarazko film batzuek bai eta beste batzuek ez? Ez da errex esaten zergatia jakingo balute pentsatzen bestera batera egingo lituzketela batzuk, baina nik uste dut baita testu ingurak asko egiten du, eta zeinek baitara egiten duen filmak edo zeinek ekoiztuta dagoen, nolabaiteko arrakasta berba izatea bideratu dezak, eta beste batzuk berbada, oraindik ezagunak ez diranak, ez dute berbada nolabaiteko iragarpenak bideratu edo iragarri ez dute hainbeste egin, eta horrek bideratu dezak. Batez ere nik uste dut da izena, zeinek egiten duen eta zein dagoen atzean. Dena dela, zuzendariaren izen horrek edo aktoren izen horrek ez du bermatzen gero pelikula kalitatezkoa izatea edo ez? Ez, baina nik uste baitaren nondekan mugitzen diran filmak baitare bideratzen dute, noski. Ez da berdina filma bat ekoiztea eta zinearetora eta zuzenean jutea edo berbada zinemalditik pasatzea adibidez eta horrek ematen dion oi hartzunak gero nabarmentzen da batez ere ikusle kopuruan behintzat. Orduan hori izan daiteke edo izan da Handiaren abia puntua Donostiako zinemalditik pasatzea eta gainera sari hori lortu izana. Bai, izan liteke. Halere, sariarena noski azkenean prestigiozko zerbait da, ez? Baina lehengoan adibidez Loreak eketzun saririk jaso, baina izan zituen kritikak oso baikorrak izan ziren eta gero sari askotara baitare izendatua izan zen, ez? Horregatik ez da hainbeste saria jasotzea egiten duela noski, bere dominak nolabait zirrara gehiago edo egiten du, ez? Oihartzun gehiago dago, baina batez ere zinemaldian ikustea, ez? Eta kritikariek oihartzun hori bideratzea, ez da hainbeste saria, baizik eta hitz egitea filma horri buruz. Eta Zigor Etxebestek ze iritzi dauka, suposatzen dut pelikula ikusi duzula, eta baduzula iritzi propio bat edo onde guzu? Bai, nik gaina ez da bakarrikan filma ikusi duela, zuzendariak baitare eta Moriartikoak ezagutzen ditut, eta orduan banekin pixka bat nola zihoan ekoizpena, nola izan zen filmatzea pixka bat, baitare, eta orduan beste gertutasun batetik ikusten dezu hori, zitzaian inoiz gertatu horrelakorik lagunek ez egitea filma bat, eta orduan iristen zeanean filmara ja, esan genezake beste era batera hurbiltzen zara, ez? Baina gero ja, esan genezake beste begi objektibo batzuekin edo saiatzen zea ikusten, eta egia esan filma borobila iruditu zitzaidan, hasieratik bukararaino, gidoia oso ondo egituratua, eta batez ere nik esango dudana, izango da, niri
behintzate unkigarria iruditu zitzaidan historioa. Banekin pixka bat zeri buruzan, altzoko handiari buruz azken finean badakigu beti txikitatik ez, nolabait mitifikatzen dugulako, baina oso ondo bideratute historia bat, eta naiz eta lokala izan unibertsala bihurtu dute, eta nik uste otorrek asko egiten duela, neri behintzate pelikula gustatzen. Zaurkituko duzu eta zure izena idatzita nire bularpeko. Iratxe, seguru handia filmare ikusi duzulazuk, kontetazu, zer iritzi daukazu propia zeuk film horren inguru. Nire iritzia filmaren inguruan, ikusle bezalaze, oso faktura tekniko ederra daukala, baita ere artistikoa esango nuke, eta horrelako aurrera pausu interesgarri bat eman duela euskal zinemagintzaren munduan. Eta boom hau, handia filmaren inguruan sortu den booma guztiok zinemaretoetara pelikula ikustera 80.000 ikusletik gora, ez dakit, zeintzuk dira arrakasta horien arrazoi nagusiak edo? Batetik kritika onak jaso ditu, baita ere sariak, eta bestetik oso banaketa eta baita ere ez dakit publizitate kanpaina ona egin dutelako hasieratik, ezta? Eta gero bestaldetik horrelako kondairak Euskal Herrian oso gustokoak direlako baita ere, ezta? Horre faktore importantea izan daiteke. Zergatik dute arrakasta euskarazko pelikula batzuk bai eta beste batzuk ez? Batzuetan aurrekontuarekin lotua egon daiteke. Pelikula batzuk aurrekontu oso handiak izaten dute, beraien banaketa egiterakoan, baita ere aurretik ere produkzio aurrera eramateko, eta gerora baita ere publizitate kanpaina eder bat egiteko, ezta? Horrek markatzen du pelikula baten ibilbidea, nik esango nuke zehar. Eta gero dator, ahozaoko publizitatea, hau da, ikusleek, gure artean egiten duguna. Bai, hori importantea da. Sarri hori da gertatzen dena, ezta? Ikusle kopuru bati edo esparru konkretu batetako ikusle batzuei asko gustatu baldin bazai eta horiek nolabait edatzen edo oihartzuna ematen baldin badiote pelikula hori, gero horrek efektu bat sortzen du bestelako ikusleen artean eta zinemara gerturatzea provokatzen du nolabait, ez? Baina gero gertatzen da baita ere, nik inguruan antzeman dut, bai, pelikula honek booma izan du, guztiokoa zinemaretoetara, baina hainbesteko burbuja onditu da, gero akaso pelikula ikusi, eta ez gara gustora geratzen, edo espero genuena ez dugu ikusi. Bai, gerta daiteke ikusle batzuk horrelako zuk aipatzen duzun dezepzio hori izatea edo kontrakoa, ez? Aldiz kontrakoa gertatzea, ezta? Baina sarritan egia da horrelako iritziak bai prentzan, bai sare sozialetan, horrelako pelikularen aurreko aurrepentsamendu bat eratzia, ezta? Eta pentsamendu horrek bultzatzea zinera joatea eta gero zuk esaten duzuna gertatzia, ez da, bai. Eskerrik asko. Zuei. Nola azte nahi dian entzuten diat. Indar guztiekin aleintzen hau gelditzen baina. Ez diat lortzen. Aizu, barkatu, jakin nahiko nuke, ea zeilaratan jarri behar den Toti Martinez Delezearen sinadura lortzeko. Bai, hemen da, baina berri txarrak ditut. Zergatik ba, zenbat gara? Jende pila bat hor dago eta anatzean ere jende gehiago dago gatu zain. Ufa ba, hobe igual bala baten abiaduran nabarralde egitea, ez? Bai, baina ez esan ozenki, ze jende honek gure mintzoa entzun eginez gero katakrak egiten du gureak. Keba, gehienak kalakan dabiltza eta besteak gor daude.
Eta beste zerbait eroski duzu? Bai. Abe, erakutsi poltsan daramazuna. Ez. Tira, ez izan susa, erakutsi. Begiratu ba nahi baduzu, baina ez da gauza euskaltzaindia ere. Disko bat eta gero, ba, bi edo labairu liburu. Argia. Bai, ez naiz Durangon sutagar aritu zalea. Gaztezuloak bai, horiek gustura ibiltzen dira batetik bestera, baina gu ez gara berriak ere eta beti sortzen da zerbait, ez da? Nekea dela edo oinetan atara mine duzula beti izaten da zerbait, eta gainera denborarekin apalduz joaten da sua, ez da? Bai, baina tira, badiar dugu, eta gainera, ez dugu erabat irudienea txarra ere. Egia esan, etorri horretik beti biltzen dut nire kultur kontseilu evangelikoa. Benetan? Noski, bestela ere astero ibiltzen gara eta egunotan asku ez gehiago. Ez jo niri gero hortzadarrik. Benetan, denon artean erabakitzen dugu zer eroski. Ona etorri horretik argi izan behar dira metak. Bestela, erosten dituzu gauzak aztarna utziko dizutela pentsatuz, eta gero zer eta igela suertatzen zaizkizu. Ba, ni ez pentsa oso ausart nabilenik. Naizen nuena topatu ez? Bai, noski, nola ez nuen bat topatuko. Agorila izan behar da gero, hemen nahi duzuna ez aurkitzeko, baina hiru edo lauroba gauza hartu eta listo. Eta hori? Txakur gorri bat ere gabe gelditu naiz bazkaritan, bi txistor txartxalo erosi eta 8 euro kobratu dizkidate, txo. Zu ere diruz estu zabiltza orduan? Ez behintzat, Ibaizabal. Eta bestela zer, aurten egun guztiak jende ez bendeta, ez da? Bai. Ara, eta horko hori ez da Pamela Anderson izango, ez da? Ez, famatu asko dabil, baina den-denak erein ez. Eta guztiak ezagutzen ere nahiko alanku. Eta hala ere, ze gozategia beti ona etortzea. Ara, ikusi duzu hor, kale hau beteta eta ura bide huts. Bai zea, maiz. Bai ba, eta gainera musika zuzenean. Hori mauka. Ze ordutan goazen? Bai, ideia txalaparta, da.